Donostia, euskararen hiria dela aldarrikatu dugu behin eta berriro. Nortasun propia duen hiri izatea nahi dugu eta nortasun propio horretan hizkuntza eta kultura, sorkuntza eta kultur aniztasuna ditugu ezinbesteko oinarri. Harro gaude, beraz, euskaltzaindiak oro har eta donostiar euskaltzainek bereziki badakit prodomo ari naizela euskarari egiten dioten ekarpenaz. Alfonso guretzat oso pertsona hurbila izan da, langilea. Nik esango nuke jakintxua. Eta bete-betean betetzen duena, aspalditik, behintzet, euskaltzaindiaren ikuspegitik defendatu dugun esan nahia. Obrak mintzo. Horretarako ditu dugu euskaltzaindira. Gurekin jarraitu desan lanean, eta bere ekarpenak eta bere jakituria egin ditzan euskaltzaindiaren eta ez bakarrik euskaltzaindiaren nik esango nuke euskararen eta euskal kulturaren mesedetan. Badakizu euskaltzaindian aulkia daude, 50 aulki daude, eta zenbakituta daude, eta niri egokitu zaidan aulkia da lehenengoa. Eta nik nahiago nukeen beste aulki zenbaki diskretua goren bat, ez, tokatuko balitzait. Aulki horiek pisua baitute. Eta atzera begiratu nuen, eta lehenengo aulki hortan eseri izan zen Azkue. Euskaltzaindian sortzailea eta lehenengo euskaltzain burua. Eta bigarrena, Koldo Mitxelena, gure euskalari gorena, behar bada. Eta geroago, hirugarrena Ibon Sarasola, gure lexikografiaren erraldoia, lexikografiaren eta beste gauza batzuen erraldoia. Orduan, hemendik aurrera aurkitu zaidan, aulki hori nire izango da, baina oso garbi dago nien naizela ezin izan, Ibonen ordezkoa. Ondorengoa izango naiz, baina ezin ordezkoa izan. Denok ezagutzen dugu, fetxa hori, euskaltzaindien 50. urteurrena, horre egintzan Arantzazuko biltzarra, biltzar mitiko hura, han ezarri zirelako Euskara Batuaren lehen oinarriak. Hori da galdetuta jendeak gogoratzen duena beti, aipatzen duena. Baina, handik 25 urtera izan zen Leioako biltzarra, euskaltzaindiaren 75. urteurrenean. Eta biltzar horrek garrantzi berezia izan zuen, Leioan egin zen, jende asko parte hartu zuen. Berezia izan zen, zegoelako borbor bat, eta arduan handik aurrera beste abiada bat hartu zuelako euskaltzaindiak eta euskalgintzarekin batera. Eta gainera esan zuen, euskaltzaindiak argi utzi nahi du euskal gizarteak eskatzen dionari erantzungo diola. Biltzar hortan, Leioako biltzar hortan eskatu zitzaion euskaltzaindiari. Hortan aritzea, euskaltzaindiak argi utzi nahi du gizarteak eskatzen dionari erantzungo diola. Eta, urte pasata ikusi zakegu, emaitza hori izan dela, eta beraz, erantzun indiola, orduko aginduari, ezta? Erantzuna entzun behar dugu, Miren Azkarate euskaltzain osoaren eskutik. Azkarate Andrea, zuk duzu hitza. Euskara, lehen hizkuntza izan beharrik ez dagoela erakusten du euskaltzain berriak euskalgintzan ekarpen ederrak egiteko. Ez da bestalde, ez lehena, ez bakarra, gaztetan euskaraz ikasi eta euskaltzain oso izatera iritsi dena. Euskaraz ikasi orduko bideratu zuen bere jarduna euskararen mundura. Onomastika eta bereziki exonomastika alorrekin lotzen dugu guztiok Alfonso Mujikaren izena, hala esango nukenik behintzat. Dagoeneko hasita zaude etorkizuneko lan hoietan. Pizgarri gertadakizula, diplomaren eta dominaren bidez egiten dizugun aitortza. Urte askoan, Alfonso. Euskaltzaindiaren xede eta helburuei eta euskaltzain izateari dagozkien eginkizunak zintzo eta leialki beteko ditudala neure hitza ematen dut.
Euskaltzaindiaren izenean eta Euskaltzainburu naizen partez, aitortzen dut Alfonso Mujika Euskaltzain osoa. Zorionak. Alde pixka bat badenez, noski osotik osora, lehen oso euskaltzain zen, orain euskaltzain oso da. Ekitaldiari azken emateko behar da oparirik gozena jasoko duzu, Alfonso. Pertsona berezi batzuen eskutik. Datozela holtzara Alfonsoren hilobak.